Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ongi etorri otsailaren 21eko saiora. Gaurkoan datari buruz edo data protagonista denbora izango da. Mendeurren bati buruz hitz egingo dugulako gaurko elkarrizketan. Platoan Xabier Letona kazetaria izango dugu eta Argi aldizkariak betetako egun urte hauetaz hitz egingo digu Letonak. Gero ikusiko dugu saioaren amaieran. Aurretik, osteguna denez, parlamentariak izango ditugu. Aste honetan, Kataluniako auziari buruz galdetu diegu eta gero haien erantzunak eta iritziak ikusteko ezagutzeko aukera izango duzue. Has gaitezen. Hogeigarren mendetik mugituko gara. Hasteko 1924an Primo de Riverak Madrilgo Ateneoa itxi eta Miguel Unamuno erbesteratu zuen, Salamankako katedra bertan bera utziz. 1936an bestalde Gorteek gobernuak aurkeztutako amnistia proiektuari baietza eman zioten preso politiko guztiak libre utziz. Zer moduz, iaz Iruñeko udalak 3,89 milioi euro bideratu zituen gizarte ekintzako 9 lan ildoetara. 2019 honetan udal gizarte zerbitzuen berrantolaketari eta gizartearen lehentasunei egokitzeari ekingo zaio. Denda naiz programak Iruñean saltoki berriak bultzatzea du xede eta izen ematepea irekita dago. Otsailaren 28a azken eguna izango da. Prestakuntza eta aholkularitza programa baten bitartez, zeinek Iruñeko udalarekin batera 20 proiektu lagunduko ditu. Sanduzelaiko patinodromoa moldatzeari eta auzoko bizilagunei esker, Sanduzelaik aurrek jolasteko bigune izango ditu, bat kirol anitzetakoa eta beste bat parkur egiteko. Bigarren honi dagokionez, hiriko Iruñeko lehendabiziko parkur eremua izango litzateke. Lanak edo obrak erdigune prozesuari lotuta daude eta 1,5 milioiko inbertsioa dute. Datozen hauteskunde orokorretan apirilaren 28an 152.712 pertsonek bozkatzeko aukera izango dute Iruñean. Aurrekoetan baino ia 5.000 gehiagok. Foru gobernuak 7 milioi euro baino gehiago bideratuko ditu kolektibo kalteberen lanerako sarbidea laguntzeko. Egunkarietako azalak, lehendabizi Diario de Navarra. Lerroburu nagusian, erregeak legeari errespetua izan gabe demokrazia zinezkoa delaz, ohartarazten du subiranotasunari. Azaleko irudian, Sadar Berrirako proposatu diren 5 proiektuetako arduradunak ageri dira Sadar Berria bazkidearen eskuetan izenburupean. Diario de Noticiasen txanda. Titular nagusian hau paratu dute. Felipe Seigarrenak ez du bere neutraltasun betebehar konstituzionala betetzen eta el prozesen gaineko auzian sartu egiten da. Azaleko argazkian Nafarroako Unibertsitate Publikoaren kampusaren parte izatera pasako den Sadarkaleko eremua ageri da. Izenburu honek laguntzen du. Nupek 30.000 metro karratu gehitzen ditu bere kampusari. Gara egunkariko titular nagusian, Izarren erasotzaileak epaiketara arte aske jarraituko du oraindik data zehatzik gabe. Berago azaleko argazkian Arnaldo Otegi ikusi daiteke. Alboan hau jarri dute. 2 bide Otegi birgaitzeko Europak Espainia kondenatu ostean. Komunikabide euskaldunetara pasako gara orain. Berri egunkariko goikaldean iskin batean, kongoarren 85%ek ez dute argindarrik, baina han egin nahi dute munduko zentral hidroelektriko handiena Ingan. Azpian lerroburu nagusian Majarenasen alabari eraso egin zion gizonak libre segitzea babestu du fiskaltzak.
Alboan Jon Darpón osasun sailburua ikusi daiteke erantzukizuna bai dimisiorik ez izenburupean. Ondoan eskuinean eduki gehiago iritzi artikulu bat jarri dute, epaiketa baten detaile eta keinuak izenburua daramana, Igor Susaetaren eskutik berri emaile berezia. Horren azpian iskin batean, beste bizigiro atalean, hau irakurri daiteke, kakaoa, Sao Tomeko eta Peruko euskal ekoizleak. Eta ondoan bukatzeko zutabe batetan bilduta beste lau eduki. Martxoaren 10 arte iraungo duen greba bat hasi dute Gipuzkoako zahar etxeetako langileek. Horren azpian kulturari dagokionez, Lou Olangua Okei korraleko kantaria dantzan jarri dute dokumental batekin. Horren azpian, bateragune auzikoei gorenera jotzeko aukera ireki die Europaren sententzia irmo bilakatzeak. Eta amaitzeko kirola atalean, testosterona mugari jarritako auzibidearen azken esprinta dioen edukia. Amaitzeko Euskal Herria Irratira joko dugu, edo Euskal Herria Irratiko webgunera. Bi albiste daukagu, lehendabizikoak audio, Bilabesen greba gaur arratsaldeko 7:00 aurrera. Ondoan, Saharatik kanporatutako 3 ekintzaileek gatazkarekin amaitzeko Nafarroaren esku dagoena egiteko eskatu dute. Parlamentuan izan dira eta. Eta azpian oso zoriontsu sentitzen dira Nafarren 155. Ezagutu dezagun Iruña herriko agenda. Martxoaren 29 arte Ingurumen Hezkuntzako Museoan Iñaki Bergararen erakusketaz disfrutatzeko aukera izango da. Artzaina tradiziora lotutako bizitza izenburupean, argazki sorta bat eskainiko da eta edo eskaintzen ari da eta sarrera libre da. Gaur arratsaldeko 7:30 Hiru Errege hotelean eta Jazz and Music Experience kontzertu zikloaren baitan Enbre Tango taldeak musika emanaldia eskainiko du. Sarrera doakoa. Gaur arratsaldeko 8:00 bestalde Baluarte jauregian Goio Jimenezek bakarrizketa eskainiko du. Sarrera 19 eurokoa da. Amaitzeko ordu berean gaur arratsaldeko 8:00 Nafarroako Filmotekan Joies pelikula proiektatuko da. Sarrerak 3 euro balio du. Goizean lanbroa eta lainoa nagusi, zerua laino gutxikin edo oskarbi egongo da, azken ordutan goi laino batzuk agertuko dira. Temperatura maxima gutxi igoko dira, zenbait tokitan izotz txikia egin dezake. Ostiral goizean lanbroa nagusi, zerua laino gutxikin egongo da ondoren goi laino batzukin. Hego osagaiko haize ahul-bizia ibiliko da egunean zehar. Temperatura minimoetan aldaketarik ez eta maximak gutxi igoko dira. Zenbait tokitan izotz txikia egin dezake. Iruña herriko berriak, hasteko goazen Oltzako zendeara. 6 eta 24 hilabete bitarteko umeentzat igeriketa ikastaroa eskainiko da martxotik hasita maiatzera bitarte. Apuntatzeko epea bihar itxiko da otsailaren 22an ostiralarekin. Informazio eta xehetasun guztiak hurrengo zenbakietan 948 322 110 edo 620 14 82 44. Badago ere posta elektroniko bat eta oltzaleku.com webgunea.
Udal web horrian esan bezala informazio guztia. Noainekin jarraituko dugu. Martxoaren 8 agertu dago eta emakumezkoaren nazioarteko egunaren harira otsailaren 28rako kafe solasaldi bat prestatu da. Arratsaldeko 5:00 izango da Lorenea espazioan eta greba zergatik den beharrezkoaren inguruan hausnarketa egingo da. Sarrera libre. Bestalde, noainekin jarraituz, espaloietatik autoak sartzeko zerga borondatez ordaintzeko epea irekita dago martxoaren 15 arte. Xehetasunak udalaren webgunean. Bukatzeko, Iruña edo Nafar hiriburua ikusiko dugu, baina Iruña herri osoari eragiten dion albiste edo berri batekin. Gaur arratsaldeko 7:00 Bilabesek greba hasiko dute gaueko 11:00 arte. Eskualdeko hiri garraioak UGT eta Komisiones Obrerasekin sinatutako akordioaren edo hitzarmenaren kontra egindako etenaldia izango da, eta nahiz eta zerbitzu minimoak izango diren. Itxaron aldiak beraz luzatu egin daitezke. Ulertzen dugu prozesaren epaiketaren jatorrian badagoena da egoera bidegabe bat. Ulertzen dugu baduela Kataluniako herriak eta Katalunian hala demokratikoki erabaki jendarteak erabaki dituen ordezkariek egin duten jokabidea edo gutxienez parlamentean erabakitakoak ezin direla izan une honetan epaiketak duen funtsaren jatorria. Ezin dugu ulertu modu politikoetan eta bozkaren bitartez egindako erabaki batzuk epaitegietara eramateko grin hori, ezin ulertu dezakegu Espainiar estatuaren aldetik egin nahi den jazarpen ariketa hori non gertatu izan dena edo Katalunian egin nahi izan dutena demokrazia ariketa bat izan da. Horregatik bidegabekeria borobila dela uste dugu. Kataluniar herriak demokratikoki eta haien ordezkarien bitartez egin duena zilegia dela uste dugu, eta ezin konpartitu dezakegu ez erreakzioa, ez politikaren judizializazioa, ez herri baten jazarpena handiagoa den edo boteretsuagoa den beste herri baten aldetik. Bueno, karo hemen edabidetan agertzen ari dena da, baita prozesu bat egiten ari dela agintari politiko eta sozial instituzional batzuen kontra, eta hori ala da, eta ikustea besterik ez dago, egiten diren eskaera fiskalak eta estatuen abokatuak eskatzen duna, 25 urteko zigor eskaerak, 17 urtekoak, eta hori dena epaiketa bada noski, prozesu bada, baina nik esango nuke hori alde batera utzita eta horri batere garrantziarik kendu gabe, azken finean pertsona batzuk epaituta izaten ari dielako epaituak, esan diteko prozesu hau dela, pertsona horien kontra baino gehiago, erabakitzeko eskubidearen aurkako prozesu bat dela, autodeterminazioaren aurkako prozesu bat, eta azken finean hori horrela da ikusita, demokraziaren aurkako prozesu bat ez da. Orduan dauka eduki judizial oso nabarmena, eta eskaera zentzurik gabeko batzuk, 25 urte eskatzea estakari bedalako, hori da parte bat, baina nik uste irakurketa sakonena eta orokorrena behar badagin berko litzateka lehortatik. Badago nazio bat edo herri bat, Estatu Espainolaren barruan, Katalanak asuntan erabakitzeko eskubide hori ustez dintzat izan beharko luketenak, hori egin nahi izan zuten, ariketa hori egin nahi izan zuten, eta horren ondorioz etorri da, Estatu Espainolak eman duen erantzun hori, eta da, errepresio alde bat zitik bere garaian, eta momentutan esatea hori hemen ezin da gertatu. Eta ez ditu utzi, eta bintzatuko prozesua modu hortan ulertzen dugu. Alegia, demokraziaren aurkako epaiketa bat. Agerikoa dena da, Espainian, denok dakigula nola izendatzen diren epaileak, badakigu politika eta epaitegiak oso loturik daudela, badakigu epaileak izandatzerako orduan alderdi politikoek, alderdi handiek, diputatuen kongresuan eta Moncloak, gobernuak berak baduela hor eskubidea izendatzeko eta kentzeko, eta agirikoa dena da, eta oraindik uste dut memoria duen edonor gogora dezakeela nolakoak izan diren epaiak, auziak eta bereziki abertzaletasunekin, nazionalismoekin, Kataluniarekin, Euskadirekin berarekin ere zer nolako jokabidea izan duen. Inpartzialtasuna gure ustez agirikoa da, eta bestaldetik ere konstituzionala edo ez denaren auzi horretan
hor badagoena da jatorrizko ere arazo bat, edo ulertzeko arazo bat, eta bada konstituzioa ez dela nolabaiteko lege aldaezen bat, baizik eta harremanetarako marko bat. Ezin esan dezakegu zeozer inkonstituzionala dela, hori baita negoziatzeko, konponbideak aurkitzeko, eta arazoei irtenbideak aurkitzeko dugun marko legala. Hau da, zeozer aldaezina eta horren aurka dijoanean geratu beharreko une bat, baizik eta negoziaketarako eta elkarrizketarako marko bat. Horregatik, inkonstituzionaltasuna oso subjektiboa da, batzuek oso irakurketa restriktiboa egiten diote konstituzioari, gure aldetik askoz ere parteideagoak gara beste nolabaiteko irakurketa zabalagoa egitea eta harremanaterako marko alda daitekeen modukoa bezala ulertzeko. Bueno, marka da esaten ari garen, ez da ikusita azkenean demokraziaren aurkako epaiketa bat dela, izatea justo fiskala eta alderdi horiek esaten dutenak hemen prozesuan epaituak izaten ari diren horiek izan direla intzusten ere demokraziaren aurka egin duten ez da. Bueno, gubentzat oso garbi ikusi dugu, estatuan beste batzutan ere ikusi dugu, beste prozesu judizial batzutan, nola urratzen diren defentsarako eskubideak, nola egiten diren erantako epaiketak, defentsarako aukera eta eskubide minimoak ere behar bezala berbatu gabe, hori beste askotan ere gertatu da, orain ere gertatzen ari da, esan dutelako epaituek, ez zituztela defentsarako baliabideak beste moduan jaso ahal izan, beste ere esaten ari dira, hizkuntza bera ere, ez dituzten beren hizkuntzan deklaratzen, edo bai baina ez marko luke hitz egin ondoren itzuli eta ez behar bezala behintzat, eta beste urraketa batzuk ere gertatzen ari dira, haiek salatu dituzte, beste behatzegi batzuk salatu dituzte, eta hori ustez, honek erakusten du, esaten ari garena, ez Espainiako estatuaren demokraziaren kalitatea zein den, eta horrek izan dauka epaketa honetan, eta zentzurik gabeko negoziazioak izateaz gainera, prozesua bera ere uste dugu ez dela ematen behar den bezala ez dela ematen ari. Europar erakundeek oraintxe bertan baituzte kezkatzeko arrazoi ugari galdetzen badiate kezkatuagoa ote dagoen Venezuelarekin, Kataluniarekin, baino ez nuke jakingo zer erantzun. Agerikoa dena da, Europa mailan estatu garrantzitsu bat eta handi bat, Espainiar estatua den bezalako batean, nolabaiteko gatazka territorial bat baldin badago, Europar batasunari eta Europako beste herrialdeei, kide horiei, nolabaiteko kezka sortu beharko liokeela Europatik kanpo gertatzen direnak baino. Venezuelaren auziari buruz ere hitz egiteko apagunea badago eta Europarik kezka sorraraztea normala da. Baina bestaldetik Europak arazo handiak ditu, arazo pila ditu eta nire ustez lehenbizikoa ez da ez Venezuela eta ez Katalunia. Eskuin moturreko korronte horiek Europa mailan, bai Le Penen, bai Salviniren, bai Orbanen, eta hemen Espainian zorigaitzez ere Voxen gorakada horiek, nire ustez askoz ere kezkagarriak dira Europarentzako, eta Europak Puigdemontek esaten duen moduan, gehiago begiratzen baldin badio Venezuelari bere herrialde bati baino, eta bere herrialde barruan dagoen gatazka bati baino, gaizki egitean egongo da. Horregatik nire ustez, kezka baldin badu edo zerbaitetan lehen etxi behar baldin baditu bere kezkak, zeharo ados nago nire ustez Puigdemontek agerian utzi nahi duen horrekin badela lehenbiziko begiratu beharko genioelokela Katalunian, Espainia mailan dugun arazo horrekin. Esan Venezuela aipatzen dugula, ez egin Europako estatu horiek kezka duten, edo kezka baino gehiago interesa ez da Venezuelarekiko hori nik uste gehiago dela, ze interesatzen zain mendebaldeari, bestela Venezuelako egoera baino okarrago duten beste estatu batzuk ere behituzte eta hortaz hitzik ez dut esan ez da. Hor, nik uste esaten ari den bezala Venezuelan da hauteskundeak eta egon barko buruketela, eta modu liberan, nik uste antzera esan zezaketela Kataluniari begirazta eta kezkatu benetan Europaren batasuren erdi-erdian dagoen egoera horregatik ez da. Eta nik uste esan zezaketela, hemen ere botoa eman beharrela, erabakitzeko eskubide hori hor dagoela, eta herritarrei aukera hori eman zaienean, zartuztu egin da, eta hainbesteko kezka baldin badaukate hauteskundekin, da erabakin herritarri nintzarekin, hemen badaukate adibide bat hurbil-hurbila, eta Europako barru-barran da erdi-erdian, esateko herritarrei ere errespetu bartzaiela eta bernatu bartzaiela bozka emateko eskubide hori.
Uste dute katalanek espero zutela Europako badasunak asuntan, Europako estatuek beste papera jokatzea, oraindik ere eskatzen ari zizkien, nolabait bitartekaritza lan hori edo egin dezatela lan bat gatazka guztionetan, baina momentuz eta zoritxarrez ikusten ari dena nahiko jarrera epela da, ezta? Edo bat ere laguntzen ez duena. Egia da, Europak berak erakutsi diola estatu espainolik ez zuren batean, matxina da eta sedizio eta alako akusatzik ez dutela zentzurik, eta lotxagarri samarrutzi dute estatu espainola bera, baina egia esan, uste dut momentua dela Europari ere eskatzeko, aztertu ezala bere barruak ze gertatzen ari den, eta hartu ezala beste bide bat askoz eraikitzaileagoa eta askoz bermatzaileagoa giza eskubideekin azken batean. Azken asteotan ikusi dugu nola Espainiar estatuak bere porrota agerian utzi duen. Ikusi dugu nola Sánchezen gobernu ahul horrek aurrekontuak atera ez, Kataluniako gatazka batekin loturik eta hauteskundeak aurrean dituen. Aurrekonturik ez, gobernurik ez, eta hemen Nafarroan foru hauteskundeen ateetan geunden horretan, eta Espainiar mailan ere, autonomiek behien hauteskundeak zituzten atari horretan, espero ez genuena badirela hauteskunde orokorrak. Horrekin zer ikus dezakegu? Berriro ere, frakaso horrek, porrot horrek geldiarazi duela administrazioa. Rajoyren lehenbiziko bigarren eta hirugarren legegintzaldietan gehiengo ezak sorraraitzu zuen ezegonkortasun horretan berriro ere murgilduta dago dela estatu mailan, eta Nafarroa mailan horrek baditu oso deribatu garrantzitsu eta kezkagarriak. Eta badiot gehiago, azken asteotan ere hitz egiten egon gara, bai estatuaren aldetik trafiko kompetentzia horiek lortuko genituen, sinadurari lortuko ote zen Nafarroko gobernuak eta estatuko gobernuaren aldetik, eta ikusten duguna da, une lazgarri honetan, paralizazio une honetan, ez dagoela trafiko kompetentziak lortzeko espaziorik, aitzakiarik edo gutxienez gobernu paralizatu batek ez duela. Horregatik guk aldarrikatzen dugu egonkortasuna estatu mailan alde batetik, aurrekontuen garrantzia estatu batek bere egonkortasuna lortzeko eta egonkortasuna horren baitan ere gure eskumenen barruan dugun eskubide hori badela trafiko kompetentzia hori lortzeko eduki dugun aitzakia edo paralizazio hori salotu nahi duguen. Legislatura edo legegintzaldia edo bukatzen ari da, agortzen ari da, aste batzuk besterik ez dira egitzen, eta tartean badauzkagu horrenik zenbait lege lantzeko eta onartzeko, eta horietako bat animalien babeserako legea da. Jakina da, gaur egun indarrean dagoen legean 1994koa da, badauzka ja 25 urte, eta horien dela urte terdi, Parlamentuak berak erabaki zuen hori berritu behar ezagoela, zaharkitu eragitu zela, eta beste lege berri bat behar zela, hain zuzen ere animalien babesaren gai horrek oraindik ere bultzada handi bat behar duelako. Egia da, aurrera pauso batzuk eman direla, egia da gauzak hobetu ere egin direla, eta bereziki egia da, gizartea bera kontzientziatu dela, badagoela beste sensibilitate bat animaliekiko, eta alde hortatik bultzada hori iritsi da Parlamentura. Hori heldu zitzaion eta horren ondorioz etorri da lan mahai bat osatzea, gobernuak bultzatuta, eta lan mahai horrek ekarri Parlamenturan testu bat, bere proposamen gisa erregistratu duguna, eta horrek ekarriko dugu lege berri bat. Eta azken bilatzen dena da, eta lege honen bitartez pentsatzen dute lortuko dugula, animalien babesen urrats batzuk ematea, bereziki kontrol eta pixka bat zorroztea, eta lortzea, hainbat neurriaren bitartez, benetan lehendik ere badatorren korronte hori indartzea eta animalien babesean eta ongizatean urratsek ematu. Uste dut gizarteak hori ere eskatzen duela, uste dut gero eta hobeik ulertzen dela, eta espero dezagun hurrengo astetan landuko dugun lege proposamen horren bitartez urrats hori eman ahal izatea. Goazen Xabier Letonarekin, Argia aldizkariak betetako 100 urteei buruz hitz egingo digu, bere historia laburbilduz eta urtebetetzea ospatzeko antolatu duten programa ere aurkeztu egingo digu. Goazen, eta horrekin gainera bukatu egingo dugu saioa. Beraz, oraintxe bertan ere agurtuko zaituztet, bihar arte eskerrik asko hor egoteagatik eta arratsalde ona izan.